Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kulturarloa. Kulturarloa Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun kulturgintzaren zabalkunderako saioa da. Gaurko honetan historia, liburu baten aritik. Aria izena du hain zuzen Navarraldek zabaldu duen bildumetako bat. Zabaldu, ez oraintxe, lehenagotik ere zenbait titulo eginak baititu, baina oraingo honetan aberastu eginda Mikel Soraurenek idatzi eta landutako Los Orígenes del Conflicto liburuarekin. Historia lana, geure iraganari begira gaude, gauzak nola gertatu ziren, nola uler liteken hori, gaurko euna entenditzia ezinezkoa baita, aurretik zer izan den, zer gertatu den jakin ezean. Mikel Soraurenek aztertzen duen garaia Frantziako iraultzaren denboratik hasi eta Espainiako gerraren artekoa da, behaz 1789 edo nahi bada, 18. mende bukaeratik 20. mende erditsuraino. Orduan azeleratu egin ziren edota denbora gutxian eman tensio handiak. Alde batetik, Orígenes del Conflicto izatean gatazkaren sorrera, eta sorrera hori, esandako data horretan jartzia, harrigarri xamar egintzegu eta horregatik geure galderetako batzuk, egileari ez, Mikel Soraurenei ez, bai ordea Angel Rekalderi, Navarraldeko bultzatzaile eta arduradunari eginikoak. Baina lehendabizi eta Angel Rekalderen bitartez liburu honetan zer jasotzen den ezagutuko dugu. Mikel Soraurenen Los Orígenes del Conflicto liburuaz ari gara. Angel Rekalde. Gaur egun gure artean gaizki deitua dagoen Euskal gatazka, erderaz konflikto basko, berak esaten duen bezala konflikto navarro, baitare gaizki deitua, benetan da gure gizarte Nafarra edo Euskalduna, eta estatuaren artean, bien artean ematen den gatazka hori, ez? Nondi datorren, historikoki nola gauzatu den, ze arrazoia ditun, eta hori azaltzen du gutxi gora bera, ez? Jatorriz badago oinarri da gizarte bat izan garela historian, soberania eta independentziarekin eta hori, momentu baten konkistatu izan garela, baina gaur egun azkeneko epean edo azkeneko 2 mendetan egia da ez dakit azelerazio bat edo sortu dela gatazka bat, ezin egon bat, azkeneko aldaketengatik. Eta azkeneko aldaketen horiek izan dira, gizarte, aintzinako gizarte, antiguo regimenetik modernitatera pasa dena, industrializazioa, sekularizazioa, eta bide hortan gatazka, gerrak, eta bar. Hori izan da, hor foruak daude, gerra karlistak hor daude, eta azken 20. mendean, baitare, bi ditadura. Hori da laburki liburua. Ikusait, gauza bat, egi gara, eta gero eta hurbilago gaude, 5. mende horrena betetzetik, 1500 eta 12an gertatu zen hartatik eta hori ere, baina Soraurenek esan, hor konkistaren garaia, baina hor izan zela denbora luze bat, konsistentzia moduko edo gisako bat izan du, eta gero berriz 19. mende bezperetan edo, hor dagoela, eta, titula esaten baldin badu, liskararen sorburua nun, ze esaten nahi da, konkistarena baina bigarren konkista bat izan zela, horre 19. mende hortan hasitakoa edo. Nik esango nuke bi klabe direla, biak garrantzitsuak,
bat, aintzinekoa, igual oinarrizkoa, baina gaurko gatazkaren oinarri hurbilena da bigarrena. Bigarrena da, nolabiteko, bera esaten duen bezala, konkistandoren nolabiteko koexistentzia eman da, foruen bitartez. Hori izan da, koexistentzia hori mantentzeko formula bat. Horrek ematen zigun, alde batetik lotura, baina baita ere esparru bat, esparru propio bat, gure betiko bizimodua edo, bera esan duen bezala, askatasun moduko bat izateko. Hori apurtzen da, nolabaiteko pakto edo arreglo hori apurtzen denean sartzen gara dinamika. Eta gainera, apurketa hori izan da oso bortitza eta sartu gara gainera kapitalismoarekin oso dinamika azkar batean. Orduan, bi klabe desberdinak dira eta azkena da esplikatzen duena gaurko bortiztasuna. Eta hor, behaz, horri gutxitan, bat horri, letra txiki xamarra, dena den esan da, baina, esan edo, divulgazio lana, baina zerbait gehiago ere somatzen da, ez da, sororenengan hor ideia asko dira, eta batzuk, bere-bereak ere esango genuke, hor interpretazioa eta giderako. Nire ustez bai, bereak, bera egia da, gure gizartearen definizio bat egin duelako. Hor badago, bera aipatu duen moduan, badago beste definizio bat, Sabino Aranak egin zuena, eta bere momentuan oso indartsua, baina igual utxune batzuk edo desegokitasun batzuk izan zirela. Nire ustez, Sororenak egiten duena da hori gaurkotu eta zuzendu. Nire ustez onartu behar da Sabino Aranak egin zuena, nire ustez oso positibo izan zen, baina ez bete-betean. Eta nire ustez, Mikel Sororenak egiten duena da aruntzago jutea. Aruntzago, zuzenago eta gero eta garbiago. Angel Rekalderekin aditu ditugu Los Orígenes del Conflicto liburu honen zenbait ezaugarri. Eugenio Arraiza izan da liburuaren aurkezpenean gonbidatu eta bere gogo eta batzuk egin ditu. Aurkezpen berritzaile xamarra izan da, hala aitorre edo esan dezakegu. Eta beste, Eugenio Arraizak diona, Sorauren historiagile tradizionala dela egin batean, erabiltzen dituen materialak eta iturriak, dokumentazioak eta idatziak direlako. Baina, bestaldetik hemen Nafarroan, historia aztertzerakoan, historia egiterakoan bi multzo daudela, arras desberdinduak, bat izan elitzatekena berritzaile eta auzitan jartzen duena bersio ofiziala, bestea aldiz bersio ofiziala edo babes ofizialekoa Eugenio Arraizak dion moduan. Ez dakit ofiziala edo babes ofizialean. Zen eta batzutan politikoek ez dute esaten pentsatzen dutena, eta orduan daude batzuk prestatzen dizkietela agiriak edo hildo relatoak edo gauza kontatzeko. Eta alde hortatik nik uste dut Nafarroa txiki honetan, provintzia honetan, badaudela batzuk eroso sentitzen direla, laguntza dutela, unibertsitate bat badutela, izenak ezagunak ditugu, Duke, Arbeloa, Fortun, eta korronte hori nik uste dut gero eta gutxiago eramaten duela, nesta zarata egin duten diru laguntzekin. Eta beste korronte bat nahiko indartua, bezerazu behar bada, Navarro Biosladatik onuntza datorrena, ematen diola historiari, nik uste dut gaur argi dagola, berak duen sentidua gizakiaren nondik norakoa argitzeko, eta baita ere gizartearen edo gizarte bakoitzaren nondik norakoak ezagutu eta gizamultzoak bere autoeraketan
behar dituzten baliabideak azaltzeko, nondik gatoz eta ze geografian kokatuta gaude, ze baliabide ekonomikoak eta teknikoak eta bar. Eta hortan berriki sortu da nolabait teko korronte bat, ez dut bakarrik Navarralde aipatuko, Jerónimo de Ustariz nik uste dut adibide bat dela, edo ipez berak, non gaur egunean ditugun baliabideak eta beharrak gehiago lantzen direnak. Adibidez, Mikel Soraoren argi eta garbi nik uste dut historialari dela, de la antigua escuela, alde hortatik bere agiriak idatzitoko gauzak izaten direla, baina berriki egiten da historia grabaketekin, ikusentzunezkoekin, filmekin eta bar. Eta gero baita ere hitzak kokapen bat du ekimenetan edo saiatzen dugu bideratzen hortarako. Eta badaude elkarteak, non ez ditugu gauzak gogoratzen, baizik gogo eta hortatik ondoriak ateratzen biharamunerako. Eta hori da gaurko obra honetan, nik uste dut nabarmena dela, txikia da, mamitsua da, laburpen bat da, eta alde hortatik gaurko gaztek ezagun dezaten gure belaunaldi aurrean izandako gertaerak oso ezagunak baitu. Entzun dizudan, entzutan nintzala, pixkat, etortzen da burura, esaten dute batzuko, ikertu behar da, baina, ematen du ikertu gertaerak ezagutzen dira, behar da, gertaera horien interpretazioa da, edo hobeki zer da, behar dena da, ikerlanak beraiek egin baino gehiago, altabozak orekatuago izatea, batzurenak eta besteren bozgorailuak indar bere izatea, batzuren da besteren esanak, edo baita ikertu behar da, ez dakit, zer, sinesgarritasuna izateko, serioago izateko, zer din behar da, ikertu edo zabaldu? Nik esan dute nire liburu eta Mikel lanaren aurkezpen egingo nuela nahiko ezoikoa. Benetan harrigarria da nondik gatoz. Nik jaso egin dut, jaso nuen irakaskuntzan, sinesmenen hildotik joan behar nuela. Nire bizitza mundu honetan zerura joateko zen. Eta hortarako zer sinismenak. Eta noski nik uste dute 50 urte geroxeago, ja argi dagola ez. Behar duguna da zientzia, ezagupena, eta praktika ziurtatzeko, eta la prueba del 9 egiteko, edo zein entzundeko arekin, finkatzeko egia den, edo gezurra den, edo zurrumurrua den, edo zertan den. Talde hortatik, aldaketa izugarria da, izugarria. Nik uste dut, historialarien kongresuak, kongreso zientifikoak beharko lukete izan, eta agiriak ez bakarrik idatziak, bazik ziurtatuak eta zientifikoak ere zen, eta nik uste dut politikoen historia jaso dugu eta landuta edo ikertuta nolabait bada, baina gizakiaren edo bizitza beraren ikerketa importanteagoa da. Niretzat burumuinetan zer gertatzen zaigun importanteagoa da, eta horren azterketa Ramon y Cajalek hartutako bidetik joan behar dugula, behar bada dokumentuak gastatzen baino gehiago. Orain, ziurta dezakegu buruan gertatzen zaiguna, edo giza multzo batean korronteak eta gezurrak edo egiak izatea, baina berriak komunikabideetan zabaltzen direnak, egiztagarriak diren edo ez.
Eta hortarako noski oraindik falta zaigu asko zen, eta da beste mundu bat. Historia kokatuta izan da letretan, eta nik uste dut gizakiak kokatu behar dugula ez letretan, ekimenetan, gertaeretan, gure funtzionamenduan, gure teknologian, eta handago gakoa. Bai, baina ez alda gertatzen, zuzen historiarena jakintza instrumental gisa erabiltzen dena, alegia gaurko batzuren eta besteren ideologia ziurtatzeko edo oinarritzen saiatzeko. Hau da, abia puntuan egonik egungo ikuspegi eta egungo ideologia historian bilatu hori justifikatzeko edo hori arrazoitzeko. Baina hori egiten dutenek kokatuta daude sinismenen bizitzan edo kulturan, eta handik ez dago ateratzerik. Ez Benedikto XVI-garrenak sinork ez du lortuko bitartez ez ere egiten gizadian. Batzuk geratuko dira han garatu gabe, persona bezala garatu gabe. Baina propaganda da horri indarra duena, ja bi ideia euki eta hori behin eta berriro eman eta hori poderetik zabaldu ezkero. Bai, poderetik zabaltzen duten olako gizartea dela eredugarria eta interesgarria eta erosoagoa, eta egia da. Ziurtatzen baldin badiete edon hori bizimodua eta bar, baina hori da oiokiegi bat, hori ez da hori oiotegi bat. Ez da gizakiari dagokion maila ardura hartzeko bere inguruan, bere geografian, eta bere teknologian, eta bere ekonomian. Eta hortarako tresnak behar ditugu, ez paperak. Ja. Beste ere irakurri gero eta gutxiago. Nola egin duzuzuk erabili duzuna zera antzinako denboroi haietan egun bezalako telefonoak eta balira historia egin ezina mitzat dokumentu idatzirik etzegoela, zer esan duzu hor? Alde hortatik nik uste dut hitza, eta hori Euskal Herria Irratiaren bitartez ikasi nuen. Importantea da bizirik baldin dago zuzena, idatzitakoa hilda dago. Ikasi egin behar da, aztertu egin behar da, mantendu egiten da, baina ez da bizituna. Eugenio Arraizaren gogoetak eta planteamenduak eta ikusmoldea. Los orígenes del conflicto Mikel Soraureren liburuaren aurkezpenean eginikoak, baina historiari buruz gogoetak, historia egiteko moldeaz ere Eugenio Arraizak adierazi dizkiunak. Hoietxek entzun ditugu hortaz geure gaurko kultur arloan. Hemen Euskal Herria Irratian astez aste egiten dugun saioa, kulturaren divulgaziorako saioa da kultur arloa. Eusko ikaskuntzarekin batera egiten duguna. Eusko ikaskuntza, jakitez.